Kondestable Jauregia kartea oinez esposizio edo erakusketa ibiltaria hartu du maiatzaren 12 arte. Josu Reparazek kontatuko digu, nieko zuzendaria da, izan ere Nafarroa oinez bestaren inguruko erakusketa da. Arratsaldeon eta ongi etorri. Arratsaldeon, mila esker gonbidatzeagatik. Bai, mila esker etorri izanagatik. Ongi? Oso ongi, bai. Diozun bezala, inauguratu genuen Kondestable Jauregian, aprilaren 12an arte erakusketa bat, eta ikusgai egonen da maiatzaren 12 arte hemen Iruñan. Arte erakusketa honek ja parte hartzen duela Iruñako agenda kulturalean, urteoroko topaketa badelako, eta jende askok itxaroten du erakusketa hori, ez? Delako nolabait Nafarroan eta Euskal Herrian orokorrean egiten den artearen erakusleku garrantzitsu bat. Bai, eta esan dugu Nafarroa oineza besta edo jaiaren inguruan, ez delako egun bakar batera mugatzen, ez? Hori, Nafarroa oinezak ez du hasiera batetan zeukan helburu hura, ez da, egun erraldoi bat antolatzearena. Nafarroa oineza bilakatu da urte osoan zehar, bere eskaintza egiten duen festa bat. Eta beti izan dugu ikastoletan euskararekin konpromezua, baita ere kulturarekin, kirolarekin, gastronomiarekin, eta horren adibide dira baita ere urtean zehar egiten diren hainbat eta hainbat ekitaldi. Momentu honetan, hau da, kulturarekin lotutako ekitaldia da, artea oinez, eta diozun bezala hori ez, orain egingo dugu Iruñan, egiten ari gara Iruñan, eta hemendik Tuterara joango da. Eta kulturaz gain, arte oinezek hartzen ditu ere, edo Nafarroa oinezek beste hainbat ekimen, ez? Adibidez, hor daukagu ere oinez basoa, eta ekimen horren bitartez, sortu nahi dugu ere kontzientzia jendearengan, hori ez, naturarekiko behar dugu begirunearekin, ez? Eta urte oro landatzen dugu Nafarroa oineza ospatzen den herrian baso bat, ez? Eta ja sortu ditugu Nafarroan hainbat baso, Arbizu sortu zen lehenengoa, Etxarreko ikastolak antolatuta, eta hortik aurrera joan gara sortzen basoak hainbat eta hainbat tokitan. Orduan, aurten Tuteran? Aurten Tuteran, 3. aldiz ospatuko da Nafarroa oineza Herriberako hiriburuan, eta ilusioz eta gogoz ari gara, bai. Argia ikastolari dagokio? Hori, Argia ikastola da, aurten Nafarroa oineza antolatzen duena, eta bere ari da buru belarri, gainerako ikastolen laguntzarekin, urtean zehar ematen diren ekitaldiei eta ekimenei aurre egiten eta antolaketa lanetan, bai. Eta zer ikusi ahalko dugu erakusketa honetan? Arte erakusketa honek badauka ezaugarri berezi bat eta da aniztasuna. Nik uste dut gizartean hitza dela, artean dauden adierazpenak ere anitzak dira, eta bertan horixe da izango duguna, ez? Da momentu honetan Euskal Herrian ematen den artearen erakusleio bat. Bertan biltzen dira 70 artista, eta hori ez, ugaritasun horretan baditugu, badago artista bat hila dagoena, baina bere familiak artelan bat utzi dugu, Nestor Basterretxearen hain zuzen, baditugu talde horretako Sistiaga, Zumeta, eta baditugu momentu honetan, artearen munduan sortzen, eta arrakasta sortzen ari diren artista berriak, ez? Baditugu adibidez Nafarroako bi neska gazte, momentu honetan arrakasta handiz ari direnak mugitzen artearen munduan, bai nazio mailan eta baita ere badute bere proiekzioa, nazio artean, hor ditugu Miren Doiz eta June Crespo adibidez. Orduan, nik uste dut hori dela, erakusketa honek biltzen ditu aniztasun horretan, garai ezberdinetako artisten lanak, badira ere hizkuntza desberdinak, baditugu 22 margo lan, baditugu 15 eskulturak ere daude egindak euskarri desberdinetan, burnia, plastikoa, egurra, brontzea, badira hainbat eta hainbat euskarri. Gero baditugu 2 eskulto pintura ditzen direnak, dituztelako horman egon arren dituzte 3 dimentsioak, badaukagu baita ere Lizarrako artista gazte baten obra oso interesantea, Lore Alfarorena, eta hori zuzen ere erakusten daukagun instalazio bakar. Egiten dugu hausnarketa bat publizitatearen inguruan, eta orduan oso lan interesgarria da hemen dagoena ikusgai. Baditugu baita ere 8 argazki lan, argazkiak ere okupatzen du momentu honetan artearen ekoizpenean, espazio garrantzitsu bat, eta baditugu ere oso argazki lan ezberdinak. Ze batzuetan da paisai baten irudia, baina beste batzuetan da nolabait performance baten
argazkia. Adibidez hor aipatzekoa da Bilboko neska gazte bat, ere, Naia del Castillo, eta artelan horrek bai sortu du ere erakusketa hontan nolabait ikusmira handia delako gaur egungo gizartean ematen den fenomeno baten nolabaiteko isla, ez? Da obra erabat feminista eta planteatzen du emakume bat oso dotore jantzita, holako Bermerren obrekin lotura dauka iaia bere itxuran, eta da hori, ez? Emakume bat oso modu ederrean jantzita, baina baditu lepoan emakumeak garai batetan bordatzeko erabiltzen zituzten tresnak, ez? Nolabait hori, ez? Lotuta dago emakume hori zerbaiti, ez da katerik ikusten, baina badago lotuta, eta dago lotuta nolabait gizarteak inposatu dizkion hainbat rolekin, hainbat molderekin. Berri ona da, tresna horiek askatu daitezkeela, ez? Eta horrek baditu ere hainbat referentzia baita ere, ez dakit Afrikako zenbait kulturekin, emakumeak behartzen zituzten jartzen uztai batzuekin lepoa luzatzearren, nolabait beste batzuek inposatutako patroi estetikoetara iritsi ahal izateko. Orduan, badaude argazkiak ere, baina badutera honelako transfondua. Gero badugu bideo lan bat ere, oso garrantzitsua, Sergio Pregorena. Bideo lan hau egondaia munduko erakusketa desberdinetan, eta orain guretzako ere ohore bada obra hori hemen izatea. Berezia da baita ere, aurten Espainiako ordezkari izango direnak, orain justo maiatzaran inauguratuko den Veneziako Bienalean gure erakusketan daudela, ez? Horiek dira zuzen Sergio Prego, bideo lan hau aurkezten duena, eta Itziar Okariz. Itziar Okarizek aurkezten du ditu lau obra, eta da Koldo Mitxelenan aurtengo udan egindako performance baten transkripzioa. Beraz, nik dut hori dela ezaugarria, ez? Ugaritasuna, eta gauza asko daude hori, ez? Eta nik dut gusto ezberdinetarako obrak ere badaudela. Bai, arte motei dagokienez eta gaiei ere, bai. Orduan, zeintzuk izango litzateke helburuak? Esan dugu, bai, Nafarroa oinezta ez dela bakarrik dagoeneko egun bat eta hainbat baloreen alde egiten duzuela, jasangarritasuna ere aipatu egin duzu. Hori, orduan momentu honetan, arte erakusketa honek dauka kulturarekin, artearekin konpromisoa, eta dauka balio erantzi hori, ez? Euskal Herri osoko artista ezberdinak, gizon eta emakume, nagusi, heldu eta gazteak, egiten dute bat, nolabait, Nafarroan Euskararen gaiarekin, egimaten dute bere atxikimendua bere artelanaren bidez, eta bide batez baita ere, naiz eta erakusketa aretoan ez diren obrak saltzen, obra hauek saltzen dira, eta baliabide ekonomikoik ere erabiltzen dira argia ikastolako proiektuari, bultzada bat emateko. Esan duzu ere, aski ezaguna dela, ez da ekimen berri bat, noiz hasi zineten honekin? Euskal artistek beti izan dute konpromiso handi bat bai euskararekin eta bai ikastolekin, direla urte asko eta asko. Gogoan dut adibidez, Izarra ikastolan goela, bagenituela hainbat artelan ikastolan artistek emanak nolabait proiektua sortu zenean bultzada matearren, baina artea oinez gaur ezagutzen dugun formato honetan eta modu honetan antolatuta 2000 urtean sortu zen, hau da 19. edizioa. Ordutik ere eginak daude katalogoak erakusketa honen berri emanez, eta nik uste dut bide luze honetan izan duela ere bilakaera bat erakusketak. Egia da, eta komentatzen zidan aurrekoan, museoko zuzendariak egin daitekeela tesi bat arte erakusketa honen inguruan izan duen proiekzioagatik. Ez dugu ahaztu behar, edizio hauetan hartu dutela parte Oteiza, Txillida, Basterretxea, Mendiburu, bezalako erreferentziazko artista klasikoak, eta gaur egun munduko arte munduan puntan dabiltzan artistak parte hartzen dute. Orduan badauka proiekzio hori, Elena Asintz, artista madrildar famatuak ere, hemen bere egunak hemen Nafarroan bukatu zituenak parte hartu zuen. Horren esan dezakegu, hori ez, Euskal artean egon diren artista garrantzitsu gehienak hartu dutela parte ekimen honetan, hori ez, Nafarroan euskararen gai honi bere laguntza, bere babesa emanez, egitenaren bitartez, ez, bere artelanen bitartez. Eta nolakoa da prestaketa? Hor nie dago, konta iguzu?
Bueno, egia da prestaketa prozesua luzea dela, erakusketa edozein erakusketetan, da erakusketa honetan ere, 70 artistekin harremana izatea, beraien estudioak bizitatzea, obra aukeratzea, obra horiek gero biltzea, datuak biltzea kakatola egiteko horrek bere denbora eramaten du. Eta badira ja edizio batzuk, hasi garena nolabait erakusketari ateratzen etekin pedagogikoa ere. Eta momentu honetan, erakusketa honen inguruko giratxo bat ere prestatu dugu, lortu ditugulako artistekin harremanean, beraiekin elkarrizketan, obrak nolabait 5 eremuren baitan daude antolatuta, ez? Daude pertsona identitatearen eremuko obrak, daude eremu sozialarekin lotutako obrak, daude emozioekin lotutako obrak, eta orduan nolabait saiatu gara hori, ez? Artelan horiek izatea lotura esparru desberdinekin. Horan gorputzarekin harremana daukatenak garbi daude, hori ez, aldarrikatzen dutela gure presentzia fisikoa eta horren garrantzia. Adibidez, bideoko lanak planteatzen du hori ez, gure gorputza espazioan nola kokatzen garen ez, eta nola gure posizioak aldatzen direnean espazioan ere hor ematen diren nolako aldaketa garrantzitsu batzuk. Beste batzuk planteatzen dute adibidez emakumearen gorputza, ez? Aldarrikapen tresna bezala baita ere. Emozioekin lotutakoak ere garrantzitsuak dira, ze garrantzitsua den norberak eta besteekin sortzen den interakzioa. Adibidez aipatu dugu Naia del Castilloren obra hau dago lotuta gorputzarekin, identitatearekin, baina baita ere alderdi sozialarekin. Orduan, obra guztiak 5 eremutan kokatzen dira. Eta horrek bai ematen duela ere hausnarketarako abia puntua eta lekua hori. Orduan, lortu nahi dugu bai ikusleak eta baita ere, batez ere ikuslerik gazteenak eta ikasleak direnak hezkuntza zentroetan, izatea esperientzia bat artearekin, ez? Eta esperientzia hori ikustea gaur egungo gizartearen isla badela, eta gaur egungo gizartean ematen diren gatazkak, ematen diren aldarrikapenak badirela ere artisten aldarrikapena. Eta artearen bidez ematen zaigu ikuspuntu berri bat, hori ez, gure inguruan ditugun, hori ez, konflikto, kezka, ardura eta gaien inguruan. Orduan, pentsatutako publikoa zuzenduta dago ikasleei, argi dago, baina publiko orokorrari, ez? Azkenean hori garrantziaz duelako gizartean orokorrean. Bai, hori da. Guretzako erakusketa hori da mundu guztiarentzako irekita dagoen erakusketa bat. Eta norberak bere dagoen egoeratik, duen sensibilitatetik, duen gustotik, izango dugu, seguro, zer pentsatua artelanen batekin. Agian batzuk hotz utziko dute, baina beste batzuk eragingo diote sentimendu bat, eragingo diote pentsamendu bat, eragingo diote hausnarketa bat, eta hori da sortzen duguna, ez? Eta ikasleekin hori da ere lortu nahi duguna, ez? Artea egotea presente beraien hezkuntzan, artea egotea presente beraien bizitzan, eta ikustea artea dela baita ere nolabait ez, gure gozamenerako, gure reflexiorako bide garrantzitsu bat. Beraz, Kondestable Jauregian, hor Iruñako Alde Zaharreko erdigunean dagoen erakusketa areto honek hori dauka ona, ez? Ateak irekita dituela, oso ordutegi zabalarekin, eta jende guztiak izango duela hor, zerekin pentsatu eta zerekin gozatu. Baita entzumen urritasuna dutenek ere aukera izango dute disfrutatzeko. Hori da. Aurten lehenengo aldiz Eunate taldekoekin batera, egin dira bideo batzuk, orduan katalogo hau egoteaz gain, paper euskarrian eta formato digitalean, egongo da bideoen bitartez prestatua ere, pertsona horiek gozatu alizateko baita ere arteaz. Katalogoak etengabe ditu ikurrak ere guztietara iristeko, eta ez dugu oraindik lortu urratsa, baina guztu importantea dela baita ere, nolabait itsuentzat ematea hainbat pausu, beraiek ere horretara iristeko, ez? Batzuetan, zenbait artelan ukitzeko aukera emanez, ez? Beraiek, ukimenaren bitartez, sentitu alizateko artelan horretan adierazten dena. Fizikoki esan duzulako maiatzaren 12 arte egongo dela Iruñan, gero ibiltaria denez Tuterara joango da, ez? Kasu honetan Oroñeza izango delako, baina horretaz gain katalogo batek bilduko du ere. Bai, hori da. Hemendik joanen da eta ekainan egongo da ikusgai Tuterako Palacio del Almirante
Jauregian, han egongo da beste hilabete batez, bertara ez da erakusketa oso joango oso ondia delako eta ez delako sartzen, egingo dugu artisten aukeraketa bat eta artelanen aukeraketa bat. Eta zalantzarik gabe tutera eta tutera inguruko artisten lanak eramango dira guztira, ez? Lortu dugu, eta hori da baita ere Nafarroa beti bilatzen duena, ez? Egiten den inguruan eta egiten den eremuko kulturaren erakusleio bilakatu. Eta momentu honetan baditu erakusketan hori tutera aldeko 6 artista, 3 gizon eta 3 emakume. Hauek ere anitzak bere haien adinean, beraien arte egiteko moduan, eta nolabait izango da baita ere, eta oineza beti hori bilatzen du, inguru hortako kulturaren, gastronomiaren, kirolaren, nolabait erakusleio izatea. Orduan, eta diozu bezala, tutera egongo da beste hilabete batez, baina horretaz aparte ere, ja dago gure web horrian, katalogoa ikusgai, eta paper euskarrian ere argitaratu da, eta bertan biltzen dira, momentu honetan, hori ez, 30 artelanak, eta baita ere edizio honetan beti omentzen da, edizio guztietan bezala, artista bat, eta kasu honetan, Javier Sueskun, tuterako margolaria eta irakaslea da omendua izan den pertsona. Orduan, liburuzka dagoeneko online ere ikusgai. Esan duzu orduan, Unate elkartea ere kolaboratu egin duela, elkarteak, ni hor dago eta El Kubo Blanco taldea ere irakurritan nukan, bai. Bai, erakusketa hau egia da dela erakunde askoren elkarlanaren ondorioa. Orduan bertan, eta oso eskertua gaude, Iruñako udalak eskuzabaltasun handiz parte hartu du Kondestable Jauregiaren aretoaren zesioan. El Kubo Blanco taldeak egin du montajea Iruñako udalaren eskutik, eta katalogoaren argitarapenean ere dirulaguntza garrantzitsua eman du. Horretaz aparte, tuterako udalak ere parte hartzen du Palacio del Almirante delako honen zesioan, eta horretak nik uste dut baita ere proiektu hau Innova Sozialen sartu dugu Fundazio Caja Navarrako deialdian, beraiek ere beti eman diote babesa ekimen hauei. Orduan nik uste dut dela pertsona eta borondate askoren hori ez, lotura. Artisten eskuzabaltasuna beti da azpimarratzekoa eta eskertzekoa, oran asko dira hori ez, eta eskerrak emateko ditugun pertsonak. Badakizu ezen bat jende gerturatu den dagoeneko edo iritziren bat jaso duzue? Bueno, bai, iritziak jasotzen ari gara, batzuk idatziz, gaur bertan aritu naiz korreoan begiratzen, hainbat mezu zorionduz erakusketaren kalitateagatik, eta horrelako artista ospetsuak biltzeko egindako ahaleginagatik. Egia da, kokapen hau dela oso egokia jendea hurbiltzeko. Gotorlekuan egiten zenean egia da ikusleak izaten zirela 2.000-3.000 tartean, eta bai gazte, bai aurreko urtean, Kondestable Jauregian 5.000 inguru, 4.000-tik gora izan direla egon diren bisitariak. Eta horri erantzi bat zaizkio, gero etortzen direnak, hori ez, tuterako aretora. Beraz, nik uste dut kokapen horrek laguntzen duela, eta hori ez, eta guretzat milaka pertsonak disfrutatu ahal izatea, hori ez, gure eskaintza honetaz beti dela oso pozgarria. Bai, orduan 12 arte esan dugu ikusgai. Ez dakit zerbait gelditu den, azpimarratu beharreko zerbait gehiago, Josu, edo? Ez, nik uste dut eman ditugula mezurik importantenak, erakusketa honek biltzen dituela euskal artearen izenik garrantzitsuenak, biltzen dituela artea egiteko modu oso desberdinak eta denak baliagarriak, biltzen dituela eta elkartzen dituela gauza bakar batek, eta da beraiek euskararekin duten atxikimendua eta konpromesua, eta baita ere Argia ikastolarekin edizio honetan beraien laguntza emateko baita ere desioa. Beraz, hau da nik uste dut aukera hon bat, Nafarroako agenda kulturalean edozein pertsonak gozatzeko arteaz, disfrutatzeko, eta bide batez, baita ere emateko bere babesa euskarari eta Argia ikastolari. Mila esker egindako lanagatik eta gurekin egon izanagatik. Mila esker zuei. Gero arte.